Iritsi da eguna ekipo! Uztailaren 6 da, goizeko 8:20 hori aurreratuta dago. Eta bueno, zeiak prestatzen hasi baino lehen, ze 11:00 saio berezia dugu zuzenean San Francisco plazatik 11 telebistan, ekina etorra Sagasti eta biok. Eta bueno, orain zer egingo dudan, ze aurten ez dut 11:00-korik, baina, bueno, ez dut 11:00-korik lagunekin, saioa dugulako. Baina, orain, esan dudan bezala 8:04, lehenengo, kakaoa esnearekin, bueno, ez da esnea, da bebida erabilena, hau da, urren edaria, dagoela super goxoa, osea, benetan. Kakao eta kanelarekin, eta gero, 9:00 prestatzen hasi baino lehen, amatxok egindako ajo harriro arrautz batekin, ze goxoa. Oso San Ferminero hori bai. Claro, San Ferminei, eman behar zaie, ongetorria gorenetik. A ber, fokatu, orain bai. Eta bueno, orain etxean kamerarekin grabatzen ari naiz, intentzioa da kamera etxean utzi eta iPhonearekin grabatzea. Hori bai. Aurreko egunean, amonaren urte betetzean, grabatzen nengoela, hasi zen horrela, dardaraka eta balenik putxo txarra dudala. Baina, hainbeste ez. Osea, ez dakit zergatik ez dituzten eguneratze berri bat egiten, esaten ditia eguneratuta dagoela nire sistema operatiba, beraz. Ikusiko duzu emaitza, hori bai. Así que, hemen hasiko da, uztailaren 6 bat, arkakusorekin. Bagoaz. Bueno, ekipo, bagoaz. Hemen ditut txartuta, ez dialako eman denborarik janzteko, eta bagoaz, justu, pasatu nahi noen bazarretik, erosteko inperdibleak, poltsikotan jartzeko eta riñoneran, eta esponja batzuk, tatu, bueno, kalkamonia horietakoak atera ditut arkakusoren arrobarekin, eta, bueno, beste tatu batzuk ere erosi ditut, eta hori, gero horretaz hitz egingo dizuet, baina banoaz, ikusten duzen bezala, kasi ezin dut arnasik hartu eta. Bueno, eski mukiak impresionante. Kaixo kuadrilla, begira non dagoen Kontzejoaren plazan, 11 telebistarekin, zuzenean egongo gara, 11:00 ordu bat arte. Beraz, badakizu, Iruñera etorri ezin baduzue, edo etxetik ikusten baduzue, konektatu, 11 telebista. Egunon guztioi, Iruñetik, Iruñerekin, laster zuzenean, ezta? Horixe, hementxe gaude, Kontzejoaren plazan, eta, bueno, badago giroa, eta guk izango duguna hemen ere, beraz, ez galdu. Ziur baietz, 11:00 aurrera, zuzenean hemen, 11 telebistan ez galdu, zuzenean online telebistaz, mobiletik nahi duzuna, ez galdu, bai, gurekin, egin bat gurekin. ¡Viva San Fermín! ¡Fuera San Fermín! Ekipo, gora San Fermin! Hasi da urtea! Orain, zapia jartzera. Gora San Fermin. Ekipo, 9 egun. Baina, bueno, osea, ditut bi unitate defentsa oposaketena, baina, bueno, gaur ez dugu horretaz pentsatuko. Nire labako zapia soinean dudala, gaur, gozatzera. Baina bitartean, ordu bat aterriak arte, 11 telebistan egongo garela. Bueno, ekipo, hementxe gaude, emisioa egiten ari garenak. Eta, bueno, hementxe egongo gara. Ordu bat aterriak arte, gutxo gora bera. Eta horixe, super gustora, eta ja, hasi dira San Ferminak. Controla.
Kaixo ekipo, uztailaren 9 da, asteartea, eta gaur nire lehenengo posizioetako lehenengo defentsa daukat, auzko defentsa. Kontua da aurten estabilizazio oposaketak direla, orduan froga guztietatik pasa behar dugula, eta hori, egia esan ez dut asko prestatu, baina bueno, goazen behintzat gozatzera, jolastera eta garrantzitsuena ikastera datorren urteko posaketetarako. Bai, lehenengo gainditu beharko nukela idatzitako parte, hau da, gaiaren garapena eta kasu praktikoa, eta gero ja hori gaindituz gero, pasako nintzateke fase honetara. Baina, bueno, ja ezagutzen badut nolakoa den fasea, nola nagoenik, nola jokatzen dudan fase horretan, hori, eta hori. Así que oraintxe bertan, banoa, azkeneko gauzak prestatzera, eta bano aruntza. Ez dut grabatuko, pixkat urduri nago, ze badakizue, ezagutzen ez dituzuen gauzaien aurrean, ezakitzuek, baina ni beti urduri nago, ezin dudalako kontrolatu, ez dudalako ezagutzen, baina, bueno, goazen hain gaizki ez pasatzera bintzat. Gero arte. Ezeko 10 dira, eta gaur nire oporren, ofizialki nire oporrak hasi dira, atzo bukatu nuelako falta zitzaidan oposaketen unitaten defentsa egitea, eta horregatik egon naiz sareetatik, kasu honetan, kanal honetatik aldenduta hilabete baten tartez, ebentxe ikusten duzu, eske dago, kaos bat eginda. Ez bakarriko oposaketak, bi azterketetara, hau da, bi oposaketak egin ditu dela, ikasturte amaiera, izan da nahiko gogorra, ez, ze gogorra, de drama, ez, baina azkenean bai nekatzen duela. Eta lehenengo aldia zen, oposaketetara aurkezten nintzela, eta enekien zer aurkituko nuen. Eta esan beharra daukat, atzonotak ere atera zirela, eta kaso, hola ikusita, esango duzue, zenota txarrak ez duzu gainditu, baina ez dut ezer ikasi, ez dut ezer prestatu, aurkezpenerako minimoak izango diren, baliabide batzuk baino. Eta ni oso pozik nago, oso pozik nago, gainera ez nuen ezer jokoan, nengoelako zerrenda horietan edo oso gaizki kokatuta nengoelako, eta dena irabazteko neukan. Eta, aparte, estabilizazioko oposaketak izatean plaza bakarra zegoen bakoitzan, eta ezen oso zaila zela. Baizik eta ezinezkoa nuela, ze azkenean ere meritoak eta esperientziak kontuan hartzen dute, eta nik ez dut horretatik. Dut esperientzia beste gauza batzuetan, baina honetan ez. Oporretan nago, ofizialki nire uda hasi da, eta, uztailaren 11, ez, uztailaren 12 da, 2 egun geratzen dira, hau kontatuta 3 egun geratzen dira San Ferminak bukatzeko, eta, gaur nirekin zatozte, baina lehenago, hemendikan, utziko dizkizuet, egun hauetan grabatu izan ditudan gauza gutxiak. Zergatik? Honexegatik.
outfita, amarekin geratzen zarenean potetxo bat hartzera, eta bueno, errekadu batzuk egitera. Osea, gaur noa, de txintxo, garbi, nire San Ferminen zapiarekin. Osea, San Ferminen, ez da San Ferminentako zapia delako, baizik eta San Ferminen amonako paritutakoa da. Eta bueno, gero kamiseta nekantakekoa, ipinekin, erasoei ez, eta 78ko San Ferminen pila. Eta hori, eta bano erostera blusa beltza, ze ez dakit, ez dut topatzen nirea, txiki bat daukat, ez dakit kanbiazoa egin zidaten, aurreko urteetan, edo zer. Ez dakit fijatu zareten baina, baneukan imperdible bat, ahoan, imperdible nola esaten da euskeraz. Bueno, total, zertarako dira, poltsikoak, besteko ez dakit zerbait ikusi duzen, baina hori, gaur temperaturak jaitsi dira, baina ikusi dudanez, asteburuan, ongo dira on fire. Bueno, bagoaz. Bueno, ekipo, ez nekien, oposaketen prozesu batek, hainbesteko nekea, suposatuko zidala, badu teoria bat, ez da bakarrik oposaketen gatik, baizik eta azkenean egon naizenez, azken hilabetean, kasturtea izten, oposaketak, ez dituela prestatu baina buruak jandit, burua okupatu dit, karikabe, burua jandit, eta horixe, orain, neke guztia, etortzen ari zait, fantasia, bueno, bagoaz orduan, bila esan. Lourdes. Ya tendrá ya. San Ferminetako gauza politena, erraldoiak eta buru handiak dira, eta klikeak ere, eta zemozia atera dut argazkan nire erregearekin, Selimpial Calzadorekin, hemen utziko dizudala, eta eske ez dakit, nork pasatzen duen hobe, si txikienek edo ez hain txikiak garenak, eta ez nago altueraz hitz egiten ari. Ahora te Erraldoi honena
bueno, ekipo, hemen txenago bideoa editatzen eta konturatu naiz. Ez nuela amairako bideorik grabatu eta hemen duzue, baina, bueno, aipatzea ikusi duzue, pixka beherakada bat egin nuela oposaketak eta gero, eta bai egon nintzen oso nekatuta gaixorik inkluso, eta bueno, horrek ere erakutsi zidan inkostienteki jakin banekien ere San Ferminek daukaten ona dela, depende zein den zure muda, alako eskaintza izanen duzula, osea, berdin duzu, baldin bazaude on fire izango duzu aukera on fire festa egiteko, baldin bazaude gehiago de chill, osea, lasai, ere aukera duzu eta in love horrekin. Osea, egon nintzen amona eta marekin bazkaltzen, lagunekin lasai, eta egia esan, izan zirela egun batzuk, bereziki ja oposaketak, defentsak egin ostean, oso guaiak, jendarekin konektatzekoa, eta ez dakit eske San Ferminak mundialak dira. Horrein bai. Urrengo bidera arte, maite zaituztet, aio!